Larungo tren zarra atzo egozen azkenekoz mendiaren gailurrera 2023ko ekainera bitartean, udazken eta neguan 4 kilometroko burdinbidea guztiz aldatuko baitute. Seaskak bere aldetik gaur goizean egin du Ziburun ikasturte berriaren puntua, inoizko zifrarik hoberenekin. Arratsaldeon ikus-entzuleo, gaur Urepeletik eta ikastetxe, ikastola eta ikaslek bakarrik ez, guk ere gaur dugu hasiera itzulera oporren ostean, gaur hasiko bai da iparraldearen orena, eta hauxe Urepel aukeratu dugu sasoi berria hasteko gai hauekin eta askoz gehiagorekin. Plazer baduzu datozen minutuetan, ez galdu! Inoizko ikasle kopuru altuenarekin egin du sartzea Seaskak. Ikasturte untan, beraz, 4.100 ikasle baino gehiago izango ditugu, 4.200-etatik hurbiltzen. Beraz, segitzen dugu garapenean, naiz eta sortze kopurua apaltzen ari den Ipar Euskal Herrian ere, segitzen dugu aintzina eta ikastola eta euskara garatzen ari da ikastoletan. Eta bereziki, azken urteetan izan ditugun lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan izan ditugun uholde horiek eragina dute orain lizeoan. Ze lizeoan lehen aldiz 400 ikasle marra pasatuko dugu, eta ongi pasatu ere, 450 ikasle izango ditugu lizeoan. Lizeoan gorakada biziki handia, 56 ikasle gehiago, beraz 450 ikasle ditugu lizeoan, eta hori berri hona da bai guretako, bai ere euskal gizartearentzat. Eta lizeotik ateratzen diren ikasleak euskaldun osoak dira, eta gure herria bere euskalduntzan lagunduko dute. Eta pozik azaldu dira baita ere, eskatutako irakasle kopurua lortu dutelako. Izan diren borrokek eta izan dute emaitzaz, behar ditugun irakasle postuak lortu ditugu ikasturte hasiera honetan, eta orduan baldintzarik hoberenetan hasiko dira ikasleak ikasturetan. Bestalde, Ziburuko ikastolak ere berri honekin hasi du ikasturtea eraikin berri batean, baldintza duinetan. Berri hona Ziburutik ere heldu zaigu, Ziburun gatazka hainitz izan dira azken 10 urteetan, egoera biziki minberak eta ukan dituzte burasoek, baina gainditu ditugu banan-banan, eta aurten herriko etxeko ekipa berriarekin atseman dugu irtenbide duin bat, badugu. Azkenean, egoitza publiko egoki bat, Ziburuko kaskarrauntenea ikastolaren zat. Herriko etxe bezala ezinbestean badugu obligazio bat, gure famili eta aukei izan publikoan, izan pribatu konfesionalean edo izan Seaskako sisteman, hau da ikastoletan, baldintza bertsuak emaitea, baldintza duinak emaitea, eta horreitik dola 2 urte hasi ginen gogoetatzen alternatiba eta atxemaitea. Eta eskola publikoen fusioakin aukera hori idekizitzaigun azken urtean, eta posturien ginen Seaskarekin. Prefabrikatuetan pasa ditugu azken urteak, eta nahiko tinki biligira azken urteetan, ara emendatzea izan baita urtez urte. Baina Ziburun berri hona dena Beskoitzen oraindik ez da gauzatu. 2002an 2 ikastola sortu ginituen, Ziburu eta Beskoize. Ziburun ikusi ginuen zebat gatazka gukan ginituen, Beskoitzen aintzila segitu dugu, baina norai ditugu arazoak. Han ekipa aldatu da, hauzapez berri bat badugu azken urteetan, eta azken 5 urteetan erasoak biderkatu ditu ikastolaren kontra. Ez du utzi nahi, Beskoizeko ikastola garatzen. Eta borrokak jarraituko dute, beste urte batez, azterketak euskaraz egitea lortu arte. Datorren, irailaren 14an gainera, hezkuntza ministeritzan elkartuko da Euskal Erakunde Publikoko delegaritza bat gaia aipatzeko. Uda untan gazita gozoa bota digute ministeritzatik. Iaz urte bukaeran, uztaila astapenean ministroak deklarazio aski politak egin zituen, hizkuntzen aldeko hitz gozoak baliatu zituen. Baina ondotik udan ukan ditugun gutunak, ez dira doinu hortakoak, izan nadien azterketai buruz, nun basoari buruz ezetz argi eta borobil bat ukan dugun, ez dena justifikatua, baita ere sartze untan, errektoreak bidali digun zirkulara berri bat, diona, omen, kolegioetan, euskararen erabilela, denboraren uneko 50 mugatu behar dela. Arau horrek ez du balio. Horregatik, tinko diote beste behin, aldarrikapenak lortu arte borrokan jarraituko dutela. Ikasturte berria irailaren lehenean joan den asteko ostegunean hasi zuten ikasleek Ipar Euskal Herriko 10 eskola, kolegio eta lizeoetan udako oporren ostean. Udane oso urdurik, eta beste txikia ez du nahi.
du nahi? Ez, nahiago ditu oporrak. Sentimendu gazi-gozoak izaten bai dira lehen egun hauetan. Alde batetik kontent eta bertzaldetik ez daki sobera nola pasatuko den, orduan hola. Baina gehien erakartzen edo motibatzen duen ideia Ikusten nire lagunak eta berriz jolastea. Lagunak ikusi. No, atzotik aina, deituko dio bateri besteari bai oso gustora. Kontent da bere lagunak ikustea, eta orduan sartzen da, eta gero burasuek ez du kasu egiten, eta bere bizia egiten du, kontent. Naiz eta gurasoengandik banatzea beti ez den erraza. Tristezira sartzea? Hasieran ez, gero bai. Erraztasunak beste alde izurritearen eskutik etorri dira, ez bai da babes neurririk egongo eskoletan. Asko zerrezago izango da, bai. Lasaiago eta gustorago. Iaz deia utzi ginuen pixka bat forma hori, eta hori gabe hobe pasatuko da, segur. Larrungo trenak aurtengo azken bidaia egin zuen atzo. Gaurtik aurrera eta datorren urteko ekainera arte, etxea izango da trenaren errailak aldatzeko lanak egiteko. Lanek 9 hilabete iraungo dute 4 kilometroko burdinbidea guztiz aldatuko dute, abendura bitarte Suitzatik ekarritako altzairua erabilita. Ez dugu arazorik ukan, zaharrak dire, eta ez dakigu nola burdina ibiltzen da egun urtez. Orduan, segurtasunaren zat galdetzen gaituzke, berria ezartzea segur izateko. Obrek eragozpenak sortuko dizkiete ez soilik Larrun mendia bisitatzen dutenei, baita ostalariei ere. Igual posible zuten igual pixka berandu, ez? Oainekan iraian jende honitz etortzen da, eguraldia politia izaten data. Baina beno, ongi dago, azkenean berrezkoa da baita joatea poliki hobetzen, ez? Hobekuntzak egiten. Trena esperientzia politia da jendiarentzako, egun urte ditun tren bat, eta agitz gomendagarria. Dinon, lehenbizko aldiz azkenko 50 urtetan, eta baliteke hurrengo egunetan, lehenbizko aldiz iraila eta urrian ez da trenik izanen, eta behar bada ere bai mendizalentzako aukera politia da, mendi honen bakea ezagutzeko. 2024ean 100 urte beteko ditu turista gehien erakartzen duen gune turistikoak. Hain zuzen aurten 250.000 pertsonak bisitatu dute Larrungo trena. Etean jende gehienak frantsesak, gero herritarrak ere biltzen dire, bai iparaldekoak eta bai hegoaldekoak, eta gero herri kanpokoak izaten dire berze presuna batzuek, katalan hainitz, zenez da katalan hainitz hegoalderat etortzen dire, beno oporrentzat, eta gero ingeres batzuek eta olako presuna batzuek. Larrungo tontorra bisitatzen duten pertsonen gana joatea ere dute xede. Katik, gida gisa aritzeaz gain pedagogia lana egiten du bisitariekin. Mendian dituzten arazoak ere argi ditu. Dibidez modan jarri da lurzoruko harriak hartu eta mugarriak egitea. Hor, zizareak, inurriak bizidera, orduan bere bizilekuaren aldaketak sortzen ditugu. Hori bakarrik argazkiak ateratzeko. Askotan ere bai, zigarro puntak, plastikoak, paperak, lurzoruan uzten dituzte jendeak, motxilan edo zakarrontzira bota ordez. Beste arazo bat aurkitzen duguna hemen mendian, mendizaleak mendibide hartu ordez, beste bide batzuk sortzen dituzte, orduan belarra gutxitzen da, hori arazo larria da, eta bukatzeko arazo larri bat ere bai, txakurrak hemen mendian lotuta eraman behar dira. Zergatik hemen ardiak bizi dira eta askotan beldurtzen dira, txakurra ikustean. Horiek horrela, gaur hasiko diren lanak bukatu ondotik, ekainean itzuliko da itxura berria izango duen tren historikoa. Bastidako zeramika azoka ireganda irailaren 3 eta 4ean. 2021eko edizioa bertan bera utzi ondotik, eltzegintzari loturiko hitzordua arrakastatsua izan da urten. Orotara 51 sortzailek parte hartu dute arte honen teknika ezberdinak erakusteko xede duen ekimenean. Ikusentzuleok Bastidako zeramika azokaren irudiekin agurtuko zaituztegu. Bihar arte!